Sumut arabiarraz erresistentzia esan nahi du. Orduan mundu mailako erresistentzia ekintza bezala edo ulertu daiteke. Gai izan garela, lehen aipatutako munduko jatorri eta jende ezberdin guzti hori, gai izan garela gure ideia ezberdinak gainditzeko, ideia baten alde elkartzeko, eta nik uste dut ideia horri heldu behar diogula, eta elkarrekin zionismoarekin amaitu, genozidioa behingoz gelditu eta abar eta abar. Fijatzen gara asko zer ezberdintzen gaituen hortan, eta ez horren beste batzen gaituen hortan. Orduan, flotillarekin jarrera horri buelta emateko gai izan gara, irakaspen oso garrantzitsua izan da ere ikustea nola ekintzek batzen gaituzte. Bai, diskurtsoetatik haratago ekintzek batzen gaituzte. Olatu hori hartuta, orainea bilakatzen dugu ere, tsunami bat aurrera egiteko. Haratago, benetan mozteko harreman oro, harreman politiko, ekonomiko, akademiko eta bar luze hori mozteko, mobilizazioak eta borroka bizkortu egin dela ere munduan. Ez gauza asko batu dira munduan, egin dutenak derrigortu nolabait hainbat gobernu, hainbat neurri hartzera, baina ernegon bargarela, evidenteki, neurri horiek ez direlako nahikoak izan. Zorionez, eta kontua da modu askotan egin dezakegula desobedientzia hori, Itziarrek aipatu duen bezala, harreman oro eten arte. Herrietatik ez badugu bultzatzen, horrek ez du ezer aldatuko. Edo kolonialismo horrekin bukatzen dugun eta kapitalismoarekin bukatzen dugun, edo bestela Palestinaren etorkizuna izango da desagerpena. Baina hori lortu ahal izateko gakoa daukagu hemen, gure herrian. Espainia, Frantzia, guztiak dira kolonialistak, imperialistak. Estatu horiek ere desegin gabe etorkizuna oso zaila da Palestinarentzat. Palestinaren borroka guztien ama da. Munduko herri zapaldu guztioi gertatzen zaigula egin batean edo bestean, eta horregatik ere itsasontzietan geunden euskaldunak, geunden kurdoak, geunden irlandesak, geunden munduko emakume zapalduak, sexualki zapalduak ere direnak, Hego Amerikarrak, indigenak eta bar batu gara flotilla horretan ideia hoien kontra borrokatzeko. Azpimarratzea, bake itun bat egiazkoa izateko Palestinarentzat lehenik eta behin barne bildu barruko lituzkela, hiru ideia direla palestinar guztientzat etzera bueltatzeko eskubidea, autodeterminaziorako eskubidea, beraiek erabakitzeko nola kudeatu beraien herria, eta hirugarren ideia lurraldetasuna. Ideia horrek de facto eramaten gaitu bi estatuen ustezko konponbide horren faltsukeria agerian ustera. Haiek aizerik gabe utzi behar ditugu, baina diruetatik hori egiten da finantziazioetatik. Ez da bakarrik produkto sionista horiei boikota egitea, baizik eta zalantza baldin badaukagu, lokala, bertakoa kontsumitzen ziur ez garela erratuko. Ejerzito sionista gurekin nolabait entretenitua zegoen bitartean, utzi behar izan zuen itsasoaren aldetik, pixkat despistatuta. Gazatiek izan zuten aukera arrainan jasotzeko, jaso genuen mezua izan zen, bueno, ez aret iritzi, baina bai iritzi da. Hori izan zen izugarria, baina errepikatzen dut. Da guztion lanari esker, gelditzen denean adiez Gasteizen, tranbia, edo polizia datorrenean aurre egiten zaionean. Tentsioa ez galtzeko hori egiten jarraitu beharra daukagu. Resistentzia, amaz, baina ez da. Hori bakarri dago edo dago beste resistentzia. Edo bakarri dago resistentzia armatua, Palestina. Adibidez, Palestinan
adibide pilo ikusi izan ditugu zentzu horretan. Joaten ari zirenean leku batetik bestera, nola jartzen zituzten lau trapuekin edo jaima bat montatzen zuten eta bertan ematen zuten klasea. Hezkuntza eskubidea ukatzen diete, baina egiten dute ekimen hori haien heziketa berbatzeko. Gosez hiltzen nahi dituzte eta hala ere egiten dute aldutena gosez ez hiltzeko, hori da erresistentzia. Bai, orduan erresistentzia da dena. Eta borroka armatua da beste arlo bat. Bai, baina gainontzeko guztia ere erresistentzia.